dizuegu. Kaixo, gu Euri eta Martina gara. Eta jugotalalaren pelikulari buruz hitz egingo dugu. Asteartean zinemara joan ginen, jugotalala ikustera. Oso polita izan zen. Jugo neska bat zen eta bere aitarekin bizitzen zen. Eta egun batean Jugo haserretu zen eta bere semearekin bizitzea joatea erabaki zuen. Baina Osaba eta Jugoren etxean zerbait gertatu zen. Hor utziko dugu. Kaixo, guk Andres Unai eta Jon gara. Eta garunari buruz hitz egingo dugu. Garuna edo burmuina gure zurraren barruan babestua dago. Ordenadore baten disko gogorraren antzekoa esan genezake, garuna gorpu guztia kontrolatzen baitu. Pentsamendua, oroitzapenak eta baita emozioa ere bere ardurapean eta dauka gordetuta ditu. Garuna etengabe lana ari dira egiten, neurona milioika zelulez osatuta dago.